Bueno, Zumaiako karrera guain kanbiauta hau, mehaga sigotzeu 2 aldiz. Bueno, karrera normalen ez da hausiko asko. Eta esperete sprinen iritsiko gala eta... Sobre todo la importancia de este sprint es el llegar bien colocado a la última recta, que la última rotonda sobre todo es peligrosa ahí. Y sobre todo antes, los repechos de antes, que suele haber bastantes ataques, y sobre todo ahí adelante. Badaude bi mendate, 2 aldiz mehagaz, baina, bueno, forma honean egonda, nik uste ez da arazorik egongo, ez pasatzeko eta ez eskapada handirik egiteko ere ez. Oso potentia, baina kolokazioak eta zeratikan ondo moldatzen naizena naiz eta hori da, pelotoia txikitzen saiatuko geana. Zumaiako esprinte urteko lehenengoa izaten da beti eta nerviosismo asko egotea eta rekta luzea da. Jendea nervioso jartzen da aurreko kurbatan eta peligroso egoten da, baina gero rekta luze egiten da eta ondo neurtu beharko diren behar. Sprint potente bat izango nik uste, zati ez daude igoera asko eta nik uste sprint txiki bat iritsiko ala eta nola joan. Bukaeran rekta luzea egiten da eta, bueno, orain ikusi eta haizea alde daula eta hasi azkar sartuko gametan eta importantea distantzik ondo neurtzea ze urrutik jo ezkero luze gehitzea. Sobre todo yo creo que es el no precipitarse y intentar aguantar hasta el final y sobre todo no lanzar demasiado pronto porque se puede hacer bastante largo. Ia ze prezipita nintzen, azkarrik hasi nintzen sprintatzen da aurten distantziko neurtu beharko ditut eta Meta oso urrutitik ikusten da eta askotan gertatzen da jendeak oso luzetik botatzen du sprinta. Beraz, ikusi beharko da noiz lanzatu, kontuzibili ez lanzatu urrutigi eta aprobetxatu beste batek luzeegi botatzen badu. Hori izaten da beti motz gelditu baino luzegotik jo, ez? Baina neurtu marko da gehiegi oso luze ez jotzen. Kolokazioa importantia da, baina indarrak asko iteu eta bukaeran azkeneako oso luze egiten da.